Klasea sartu horretik petatxo bat egingo dut. Holan, goizan laburrago egingo jat, eta historiko klasea ez da izango gain astuna. Joe, oinengo duzu, klasera sartu aurretik? Bai, porrotxu batetik ez da ezer pasetan. Nik lehen gau eserreten eban porrotxuren bat, lo hobeto iteko. Baina klasera jen aurretik, sekula bez. Espabere gero ezara eserta zenteretan. Ganera, behin susto hartu neban. Paranoiak eukiten hasi nintzan, Ez dakit oso rollo txarra emon zuzten porroak. Kontu zibili behar da, jenteak pentsetan dago ez dala ezer pasetan, baina nik drogak eragindako arazo larri bat baino gehiago ikusi dodaz. Berandu da, klasera joan behar dugu. Itxaron, porro alieu eta zegoaz noa izirantza. Baina hemen liauko duzu? Kalean? Danok ikusteko moduen? Kontu zibili ze hemen plaza erdian gauz, eremu publiko baten. Eta harrapeta bazaitue izun handia imina aldotzue. 30.000 euro artekoa. Pentsau.